Azkenean eskolatik libre nago. Aita hemen egon behar da minutu batean. 15:00 dira. Ordua Steffi eskolatik jasotzeko. Gaur eguzkitsua eta polita dago. Zer gertatu da nire autoarekin? Ez, autoaren gurpila egan joan da. Deitu behar diot Steffi esatera ezin dudala jaso. Non dago, aita? Nire telefonoa deitzen ari da. Kaixo, aupa, aita. Kaixo, Steffi. Barkatu, ezin zaitut eskolaren ondoren jaso. Ez, zergatik bada. Arazo bat daukat nire autoarekin. Barkatu entzutearren, lasai etxera bakarrik joango naiz. Bidaia segurua, han ikusiko gara. Kaixo, autoaren gurpila egan joan da. Bide luzea, baina egia etxean nago. Azkenean etxean nago. Etxean nago. Itxaron. Etxean bakarrik nago. Lehenengo egingo dudana bideo jokoetan jolastea da. Bai. Itxaron segundo bat. Eskolatik etxera etortzean, lehenik egin etxeko lanak gero jokan. Bai, aita, etxeko lanak egingo ditut lehenik. Ordua etxeko lanak egiteko. Ondo da, lehenik etxeko lanak amaitzen ari naiz. Zirkulu bat, karratu bat, eta azkena triangelu bat. Amaituta, ordua janaria izateko. Ikus dezagun, ea norbait etxean dagoen. Deitu dezagun atezaina. Atezain zanpada, ikus dezagun nor dagoen. Zabal ezazu atea. Arrotza da. Mesedez, zabal ezazu. Steffi, mesedez, ez zabal ezazu atea ez ezagunei. Ez dut atea zabaltzen. Ez dute zabaltzen. Beraz, neuk zabal dezake. Atea blokeatuta dago. Egia izan, oso azkarrak dira. Ordua jateko. Osasun gaitza ala osasuntsua. Pentsatzen utzi. Osasun gaitza, noski. Txipak maite ditut. Eskolatik etxera etortzean jan osasuntsua. Aitak arrazoia du, jan osasuntsua jan behar dut. Zer jan dezake? Anguria, platanoa, anana, marrubia, meloia, laranja, zagarra, dragoi fruta. Zagarra nahi dut. Kosoa. Bai, autoaren gurpila konponduta dago. Orain etxera joan naiteke. Ikus dezagun Steffi nola dagoen. Atea blokeatuta dago. Hori ondo dago. Sartu gaitezen barrura. Aupa, Steffi, hemen zaude. Zergatik hartu duzu hainbeste denbora. Arazo handi bat izan dut nire autoarekin. Ez, espero dut orain ondo egotea. Bai, jokatzen ari zara. Bai, Egin dituzu etxeko lanak. bai, Jan duzu janari osasuntsua. bai. Ez alduzu atea ez ezagunei zabaldu. Ez dut atea ez ezagunei zabaldu. Lan bikaina, Steffi, goza ezazu zure jokoa. Joka dezagun elkarrekin, aita. Noski, pozik. Maria, zer da zarata hori? Ez dakit. Neskak, nora zoazte?
bainu bat hartzera. Bai, igeri egin dezakegu. Maria eta Eva, 14 urtez azpikoek gurasoekin bakarrik sar daitezke. Oh, ideia bat dut. Maria, esaiogun zure aitari gurekin igeri egitera etortzeko. Ados, saiatu gaitezen. Bai, kaixo, noski, egingo dut. Aita, ez digute utziko igerilekura sartzen zu gabe. Osaba, zatoz, goazen. Neskak ezin naiz zuekin joan, dei urgente bat dauka. Bai, kaixo, entzuten zaitu. Neskak, ideia bat dut. Zuek bakarrik izango duzuen igerilekua egingo duzuen. Harrigarria, eskerrik asko. Ados. Adin guztietarako igerilekua prest dago. Hau txantxa bat da. Bueno, lanera bueltatu behar dut. Gozatu. Hau da, nire bizitzako igerilekurik txarrena. Bai, ez da txantxa. Hau oso txikia da. Aita. Aita. Aita, azkar ibili. Igerileku hau izugarria da, gehiegi txikia da. Igerileku horretara joan nahi dugu. Baina Maria, Eva, gehiegi gazteak zarete igerileku horretarako. Baina aita, zurekin etor gaitezke. Ideia bat dut. Zuen behar guztietara egokituko den igerilekua egingo dut. Ados? Bai, ados. Igerileku berria prest dago. Ados, lanera bueltatzen naiz. Zoaz. Goazen! Biba! Maria, egin dezagun kanonbola jauzia igerileku honetan. Ezin dugu. Igerileku hau gehiegi txikia da horretarako. Sartu ditzagun behintzat oinak igerilekuan. Bai, zaila gaitezen, agian soroslea ez da esnatuko. Ura oso epela dago. Neska txikiek ezin dituzte oinak sartu. Utzi eremua berehala. Aita. Osaba! Atera. Amaitu alduzu zure lana. Oraindik, ez. Zer behar duzu berriro? Eta igerilekura goaz. Ez, neskak, oraindik lan egin behar dut, baina zerbait divertigarria egingo dizuet, ez aspertzeko. Zuen jolas etxe puzgarria prest dago, neska. Wow. Bikaina da, baina oraindik zurekin denbora pasa nahi dugu. Bai, igerileku handian denbora. Zergatik behar duzue, igerilekua jolas etxe puzgarria duzuenean. Ondo pasa! Eva, zer egin duzu? Ops! Utzi, saiatzera! Zu berriro, zenbat aldiz esan dizuet, aurrak ezin dira heldurik gabe sartu. Aita, ez digute utziko igerilekura sartzen zu gabe. Osaba, zatoz, goazen! Kaixo ni naiz. Ez daude bakarrik, nirekin daude.
Ondo orduan, ongi etorri gure igerilekura. 1, 2, 3. Ez dago xauzi egitea baimenduta. Eskaileratik bakarrik jaisten gara. Ados. Neskak, pozik nago lanetik atera nauzuelako. Zuekin egotea asko balio du. Azkar ibili, eskola autobusaren ordua da. Abizuko argiak piztuta, argi gorriak lizkatzen. Gelditu seinalea. Ai, badirudi Dasha berandu dabilela. Azkar ibili. Ai ama, berandu nabil. Azkar. On, sartu, tu. Egunon. Itxaron niri, itxaron. Arau zenbakia bat, ez berandu iritzi. Barkatu berandu nabilenagatik. Sartu. Ados, besteak hartuko ditugu, jarri segurtasun uhala. Arau zenbakia 2, eskorrik autobusean. Barkatu. Umeak oso garrantzitsua da eserita egotea autobusa mugitzen ari denean. Dena eginda. Egunon, Alice. Kaixo. Ez, janaria ez da onartzen. Barkatu. Sartu. Dena prest eskolarako. Aspertuta nago. Dasha ardu. Nor izan da? Ops. Umeak ez jolastu pilota autobusean eta ez distraitu gidaria. Arriskutsua da. Barkatu. Oso aspertuta nago. Ez botatu zaborra, umea. Barkatu. Orain bildu zakarra, mesedez. Umeak, eskolara iritsi gara. Atera banan, mesedez. Eba, itxaron. Zer. Ez duzu ezer ahaztu. Bai. Nire motxila ahaztu dut. Umeak ez ahaztu zuen gauzak autobusean, bereziki zuen motxila. Ongi pasa eskolan. Kaixo, irakaslea. Kaixo, umeak, gaur dentsitateari buruzko esperimentu bat egingo dugu. Ai, zer da dentsitatea? Dentsitateak, zerbait tamainarekin alderatuta zenbat pisatzen duen esaten digu. Dentsitate, handiko gauzak hondoratzen dira eta dentsitate txikikoak flotatzen. Lehenik, jar dezagun ur pixka bat edalontzian. Ondoren, almibar kantitate bera gehitzen dugu. Ai, almibar. Almibarra maite dut. Eta azkenik, olio pixka bat gehitu behar dugu. Orain pare bat minutu itxaron behar dugu banandu daitezen. Ikaragarria.
Ikusten duzuenez, likido hauek dentsitate desberdinak dituzte. Almibarrek dentsitaterik altuena du, beraz behean geratzen da, eta olioak dentsitaterik txikiena du, beraz gorenera igotzen da. Mutikoak hurbil zaitezkete orain. Prest al zaudete esperimentuaren bigarren. Zatia hasteko. Ai, prest! Objektu desberdinak jarriko ditugu edalontzi honetan eta gertatzen dena aztertuko dugu. Ongi, Dasha jarri zure metalezko azkoin edalontzian. Ostra, hondoratu eginda. Bai, metalezko torlojoa ondoratu da behe aldera. Likido guztiak baino dentsitate handiagoa duelako. Eba, zure txanda da. Mahatsa jarriko dut. Zergatik gertatu da hau? Hau gertatu da mahatsa olio baino dentsitate handiagoa duelako eta ur baino dentsitate txikiagoa. Lego piezak olioan zehar pasatzen du eta uraren gainean gelditzen da. Orain da belaki piezen unea. Bota ditzagun denok elkarrekin. Wow. Belakiak goiko aldean geratzen dira likidoak dentsoagoak direlako. Primeran, orain badakit zer den dentsitatea. Ongi, umea klasea amaitu da, ordua da bazkaltzeko. Ai, ondo. Ikusi arte. Kaixo, neskak begira Minecraft gaiaren bazkaltzeko kaxa daukat. Eta gaur Mario estiloan janaria daukat. Dasha, zer daukazuzuk? Nire janaria Lego estiloan dago gaur. Partekatzea nahi duzue, neskak. Ideia bikaina dela iruditzen zait. Ongi egin dezagun. Oh, zer da hau? Arroza dauka barruan. Probatu dezagun. Lego burua hau probatuko dut. Denak hobeagoak dira partekatzen dituzunean. Kaixo, klasea, eta gaur futbolean jokatuko dugu. Baina lehenik beroketa egingo dugu. 1, 2, 3, laugarren. 1, 2, 3, laugarren. 1, 2, 3, laugarren. Dasha, nire taldean zaude, ezkerrean joango gara eta zuek eskuinean. Goazen. Dasha, nora zoaz, baloia hemen dago. Oh, Dasha, zer egin duzu? Lasai, hau konponduko dut. Ongi, ikusi dezagun. Esan dizut. Gogoratu, umeak beti jarraitu eskolako autobusaren arauak eta egon seguru. Begira nire dinosauroari. Wow, ai ez,